Bale. Bueno, ba, mila esker lehenengo ariketa txontan parte hartzeagatik. Saiatzen gea egunero zerbait desberdina egiten, eta honek laguntzen dio pixkat konektatzen nondik gentozen, ba, gaurko ekiteko, bai? Eta baina akaso, Gari, zuri emango dizut ja hitza, programa dijo bain? Bale, bale. Bai, itxoin, jarri behar dut. Bale, bale. Bida, labur, labur. Goizen aipatzen genizuen gaurko eguna ere potentea datorrela, ze lehenengo bi saiotan egin deguna da informazioa jaso. Erpin desberdinetatik galderei buruzko informazioa. Eta gaur tokatzen zaiguna da hori osatu, ze edukiko dugu mahai inguru bat Tolosako eragile batzuekin, gero ja Garik aurkeztuko ditu eta ja, beraiekin hasiko gea solasen, baina nahi deguna da gaur informazio bilketa hori osatu eta ja deliberazion ja murgildu bainola bere osotasunen. Egia da lehenengo bi saiotan jun geala tarteka gure arten elkarrizketak izaten, baina gaur ja gomendiotarako bide hortan ja hasi deliberazioa deitzen diogun hortan dala, bueno, jaso dugun guzti honekin hobetzeko lankidetza publiko komunitariotik. Ez deu bilatzen gaur iristea esatea, bida, eskatuko dugu edo proposatuko dugu, eskatu baino gehiago proposatuko dugu hau ta hau ta hau itea, baino bai ja, jun idea batzuk. Bale? Eta hortarako baita ere jungo gea urrats batzuk ematen lasai-lasai. Hau egin deu. Bale. Beti, eta errepikatuko dut, ze uste dut oso importantea dala, galdera, bai? Hemen fokoa daukeu Tolosan danon, osasun mentala eta ongizate emozionala hobetzeko, lankidetza publiko komunitariotik zer egin genezake? Beste hitz batzutan esan dut, baina galdera berdina da. Eta badakizue, ibilbide hau egiten ari geala, bai? Lehenengo saioan abiatu gendun aurkezpen batekin, eta ja hizlari desberdinek etorri zitzaizkiun, orain dela 15 egun beste 8 bat hizlari izan genitun eta joan ginen baita ere hori osatzen, puzzle hori osatzen, eta gaur azkeneko fitxa sartuta gero, jarriko gea nahia da deliberazion gomendiotarako biden. Bai? Gaur gure asmoa da, egunen amaieran ja izatea, ez dakiu izango dien 5, 4, 6, gomendio ez ja definitibok, baina bai zirriborro batzuk. Nahi deguna da zuek ere itea ibilbide hori guk lagunduta, nola dan gomendio batzutara iristea, jakinda laugarren saio osoa daukeula oraindik gehiago lantzeko, gomendio gehiago, proposatzeko, eindakok berrikusteko, baina gaur ja izango da sartzea en el meollo, esaten dana, bale? Eta gero ja, abenduan 17 aileatuko gaia gomendiok, fintzera. Bale, gaurko, egitaraue labur-labur. Beida, 9:00 hasi eta, a ber, 11:05 arte, hor kafe, atsedena egingo deun arte, hiru, bueno, atal nagusi bat. Aurkezpena eta gero, egingo deuna da mahai ingurue informazio bilketa fasea osatzeko. Gaurko mahai inguruen akordatzen orain arte ongizate mentalai buruz, etorri zaizkiu batzuk gazteria, bestek emoziok, bestek adinekok, bestek, hori da, bakardadea, hirigintza, erpin desberdinek. Eta askotan aipatu duzue, bueno, eta Tolosako eragileek zer? Ba, egin da holako aukeraketa bat, baita ere, 4 eragile etorriko zaizkigu gaur, Maider Sierra, bueno, gero zabalago aurkeztuko ditu Garik, baino Maider Sierra psikologoa, minbizia aurkako elkartekoa eta Tolosako prebentzio mahaiko kidea, bigarrena Mireia Roca Zutani elkartea, hirugarrena Ixa Imaz Tolosako Inmakulada Lanbide ikastola eta Garikoitz Murua, GKO Galerin zuzendari artistikoa. Ikuspegi desberdinek. Ba, hezkuntza ikuspegitik, disiplina artistikon ikuspegitik, pixkat psikologia eta, prebentzio mailen ikuspegitik, eta baita ere Zutani elkartea, bai, hori da, janari banku, baina erpin desberdinek ukitzen dituna, gero berak azalduko digu sakonago. Hor, horrekin ja, itxiko deu informazio fasea. Asko dakiu ja, gaien ingurun. Kafe ondoren, landuko deuna da, bueno, eta guzti honekin, gomendioak iten hasi behar baldin badeu, ze nondik abiatuko gea esploratzen? Zerk hartzen du momentu hontan indar gehien? Eta hortarako egingo deu, halako ariketa bat, bueno, ariketa, elkarrizketa bat zuekin. Eta bazkalduta gero, Eta gaur 5:00 bukatuko dugu, hori ere igual berri ona da zuentzako. Eh? Gaur bazkaldu eta gero eta 5:00 arte ja sartuko gea. 5 taldetan gomendio posible horiek esploratzen. Hemen badaukegu gaur erronka bat, eta da, bazkalondotik aurrera apurtuko deu 4 taldetan funtzionatzeko dinamika hori. Pasako gea 5 taldetan funtzionatzera. Horrek esan nahi duena da, ez deula hainbeste errespetatuko momentu hortan hizkuntza irizpidea. Ta tokatuko zaigu gure arten zaintzea. Bai? Orduan, baita ere, euskaraldin sartu gea, euskaraz aitu nahi donak egin dezala faborez, eta gu, erraztaileok arduratuko gea, pixkat itzulpen lan hori mahai bakoitzen egiten. Bale? Hori baita ere, azalpen bezala, eta uste ez detela ezer ahaztu. Bale. Zalantzan bat egitarauei dagokionez? Venga, pues venga. Bueno, nik egingo ditut pixkat moderazio lanak, ez? Saiatuko gara Tolosako esaten dugun 4 pertsona hauek hemen ditugu, gaur gonbidatuta pixka bat zuei Tolosako errealitatearen argazki bat eman asmoz, eta aurrera eszenategira, mesedez, Maider Sierra, Mireia Roca, Ixa Imaz eta Garikoitz Murua. Txalo bat, hori da. Igual sartu tartean, Gari. Bai. Holaxe. Hobeto, bai. Bueno, eroso eserri, hor daukazue poltsa bat, beraiek jasotako informazioarekin, hor daukazue informazio kita, hau da, abiapuntuko informazio bat jaso dute gaiaren inguruan, eta gai horien jorraketan, eduki dituzte aditu eta aritu desberdinak, eta gaur tokatzen zaigu pixka bat Tolosako errealitatea ikustaraztea, beti ere zuen alorretik eta zuen begiradatik? Orduan, izan zaitezte askeak, zintzoak, zentzu horretan, libreki adierazteko, eta nahi dugu egin modu oso azkar batean, pixka bat, beraien buruak aurkezteko, ez? Zeintzu diren, nondik datozen, eta nola lotzen den beren jarduna esku artean daukagun erronkarekin. Gero izango litzateke, beraien irakurketa partikularra zuekin konpartitzea, hau da nola ikusten duten Tolosako egoera gaiari dagokionez, hau da osasun eta ongizate emozionalari dagokionez, nola ikusten duten Tolosako herria nola aurkitzen den, eta azkenik izango litzateke ea kapazak diren, inspiratzeko zuei, aurrera begira, edo non ikusten dituzte indarguneak Tolosan, edo zeintzuk diran Tolosako erronkak, edo zeintzuk dire ahulguneak egun Tolosan bai? Orduan, besterik gabe, oso modu azkarrean egingo dugu horrela. Lehendabizi galdetuko diet, nortzu diren, nondik datozen, zein den beraien jarduna, eta nola lotzen den beraien jarduna esku artean dugun gaiarekin. Pasatuko dizuet mikroa banan-banan, ze nahita naiz itzulpenerako Bai. Ah. Ez, aipamen bat egin diate taldeen, eta nik uste dut zentzuzkoa dela esatea. Beraiek hizketa egingo dute lehenengo 40 minututan, gu entzule izango gea danok, eta ondoren, orain arte akordatzen zeate, talde bakoitzen galdera bat egiten geniela edo pare bat galdera. Gaur desberdin egingo dugu. Eta beraiek hizketa egiten bukatutakon, beraietako bakoitze pasako da mahai batera. Bai? Mahai honek jasoko du lehenengoa, bigarrena jasoko du Garikoitz, hirugarrenak, zure Mireia, eta hori da. Eta gurekin egongo die 7 bat minutu. 7 minutu pasatzen dienen, rotatu ingo dute. Eta orduan, etorriko zaigu bigarrena. Orduan, edukiko deu zuzeneko galderak egiteko tartea gaur. Desberdina izango da. Hori nahi nuen argitu, baten batek galdetu digulako. Barkatu. Bai, eskerrik asko. Bueno, orduan pasatuko naiz, pasako dizuet mikrofonoa eta hasiko gera, Aurre. Ixa. Bueno, egun on eta eskerrik asko gonbidapenagatik, zorionak ere gaiari eusteagatik. Tolosako Imakuladatik nator irakasle bezala, lanbidez erizaina naiz, eta nik uste dut orain bokazioz hezitzaile nagola puri-purian. Lanbide heziketan nago, nik gazteekin egiten dut lana, 16 urtetik, 20, 22 urteko gazteekin egunean jarduten dut, 300 gazte ingururekin. Eta orduan, adimen emozionalarekin, lotura zuzena egunero, bale? Daukat suerte egiten dutela lan ikastola batean, Non pertsona ereduan sinisten duen, eta orduan, bueno, ba, lanbide heziketak badu konpromezu bat, eta da profesionalki prestatzea gure ikasleak, baina horrez gain daka konpromezu handiago bat, eta da, bueno, ba, gure apostu bat, ez? Pertsona bere bizi proiektuarekin pozik egotea, eta hori erronka potente bada. Erronka horretan adimen emozionala edo emozioak jokoan egunero, egunero, egunero. Horregatik, bueno, ba, konturatu ginen gure ikastolan espazioak sortu behar genituela, emozioei eusteko, eta orduan bigarren partean nahiko nuke espreskiago hitz egin bi espazio horien inguruan, ez? Baina konturatu gea espazio horietan, osasun mentala edo ongizate emozionalaren babes faktore izan daitezkeela, ez? Ta bada elkarrekintza positiboak sortzea, eta bestean ere ustez ere, ardura soziala eta partaidetza, ez? Espero dut gero 4 minutu horietan labur-labur aukera izatea, ba, bi esperientzia horien inguruan gehiago hitz egiteko. Zailtasunak ditugu denborekin, eh? Egun on, nire izena Garikoitz Murua da. Duela 21 urte iritsi nintzen Tolosara, eta nik, bueno, lan egiten dut, gazteekin ere, baina nik kalean margotzen nuen, grafitero bat nintzen bere garaien, hala ezagututa, eta lotura zuzena izan dut hainbat urtetan kalearekin zuzenean ilegalitatearen barrun. Horren ondoren hasi nintzen hau profesionalizatzen eta gaur egun lan egiten dut, ba, galeri batekin eta non ikertzen dut edo lantzen dut zer dan artea eta arte horrek ze eragina duen gizartean. Gaur egun, Irungo Udalan programa bat bideratzen dut, gazteei zuzenduta nola artea badun eragina gazteengan eta etorkizun batera begira, arteak nola laguntzen dien beste hainbat arloetan edo bere arlo profesionaletan, nahiz eta lotura zuzen bat ez izan artearekin. Eta baita ere, nire planteamendua izaten da beti ulertu behar dela, kaleak ere baduela, formato bat non artea heziketa lanketa bat egiten duela. Eta gaur egun kaleetan, ba, geroz eta kolore gutxiago ikusten danez, gure bizitzeko era ere bai beste planteamendu batzuk ditu, eta nire ustetan arteak balore hori aportatzen dio gizarteari. Orduan, gaur egun gazteei zuzenduta dut nere fokoa, baino ja hurrengo pausutan ere, pertsona helduei di bideratu nahi dut nere lana. Eta baita ere asko arduratzen nau ze ondare geldituko dan datozen belaunaldiei begira. Zer utziko diegun ikusita zer jaso degun guk gaur egun aurretikan egon dienetaz. Oso interesgarria. Egun on, ni Mireia Roca naiz, eta Zutani elkartetik nator. Zutani, bueno, batzuk badakizue, Zutani elkartea, 2014en sortu zan, ba, Tolosako hainbat eragileek bultzata, eta sortu zan, bueno, ikusirik Tolosan bazeudela, ba, gure artean bizitzen, gutik oso gertu, ba, hainbat famili zaurgarri egoeran, bueno, baztertuta, bakardadean, eta berez, ba, egoera horri aurre egiteko asmoarekin, ba, sortu zan elkartea, hau dala azkenen elkartasuna ematen duen elkarte bat. Momentu hontan, ba, Tolosan, bueno, seguraski gure lana ezagunagoa da, edo bai, gehien ezagutzen dan alorra da, elikagai bankutik janaria banatzen degulako, baina badauzkagu, benetan lau adar. Ze azkenean, bueno, gure helburua, dala helburu bat oso potoloa eta oso jasoa da justizia soziala, baina bueno, hori lortzen dan bitartean, ba, behintzat berdintasuna, diskriminazio eza, eta bueno, azkenean, ba, gurera datozenak eta beharren dauden horiek laguntzea da gure helburua. Orduan dauzkagu lau adar, bat da heziketa, ze iruditzen zaigu ezagutza dala, ba, bueno, ba, bizitza batean, ba, berdintasunean bizitzeko informazio edukitzea dala bideetako bat. Beraz, heziketa, eta bueno, eskaintzen ditugu, ba, josten ikasteko klaseak, hizkuntza klaseak, erdera batez ere, baita ere informatikan, ba, bueno, trebetasun minimo bat lortzea, ze guretzat askotan gauzak, bueno, ba, baldin badia oso zailak, ba, pentsa, agian hizkuntza menderatzen ez duen batentzat, zer nolako zalantza dituzten eta zer nolako arazoak, ba, paperak eskatzeko, zita bat hartzeko, bueno, gauza horietako. Heziketan alboan lehen esan dut, daukagu janari banaketa, ze claro, zaurgarri egoera dauden horiek, azkenean askotan ez daukate beste modurik gauzak elikagaia lortzeko, eta beraz oinarrizko eskubideak ez zaizkie betetzen. Daukagu hirugarren adar bat, dala sentsibilizazioa, eta oraintxe, orain dela bi aste edo, ospatu ditugu pobreziaren aurkako jardunaldiak, eta justu etxebizitza duina izan da leloa, ze, elikagaien alboan, iruditzen zaigu etxebizitza duina izatea, eta por supuesto lana duina izatea direla, hiru oinarrizko eskubideak bete behar direnak, nola hala. Eta bukatzeko harrera, guregana etortzen da jende asko, bai udalak bideratuta, edo bata besteari kalean ezagututa eta esan da ez, hor badaude batzuk laguntza eskaintzen dutenak, harrera egitea, azkenean, esan dut, elkartasuna adieraztea, eta saiatzen, azkenen, berdintasuna lortzeko eta diskriminazio eza hori ere lortzeko, ezinbestekoa da kanpotik datorren jende horrek gizarte sare bat sortzea. Eta, beraz, suposatuko duzuen bezala, gure profila da normalean etorkizuna, baino bertako jendea ere badago, nahiz oraindik estigma bat dan leku askotan. Eta, zer kontatuko dizuet, pertsona batek, etxebizitza duina, lana, paperik ez badituzte, hizkuntza ezagutzen ez badu, bere ongizate emozionala eta bere osasuna azkenean, nola dagon, ez? Beraz, gure egunerokotasunean ere jende asko topatzen dugu, seguraski, eguneroko bete behar horiek beteta izango balituzke, ez litzakela egoera horietan egongo. Mila esker. Egun on da, ni azkena, Maider Sierra naiz, Maider Sierra Arana, minbizien aurkako elkarteko prebentzioko psikologoa naiz. Azken, 14 urtetan hemen, Tolosaldeako juntan lan egiten dut, Gipuzkoan zehar ere. Eta, gure helburua minbizien aurkako elkarte bezala da ezagutzen diren eta ezagutzear dauden minbizi guztien aurrean, alde batetik, prebentzioa lantzea, hori da pixkat ikerketek diotena kaleratzea, eta gaixotasunak, sort ditzazkeen, bai familiengan, pertsonengan sortzen dituen zailtasun horiei aurre egiteko baliabideak eskaintzea. Gai honen inguruan zer esan? Gai honen inguruan, psikologoa naizenetik ongizate emozionala gure oinarria da, gure lanaren oinarria da. Eta ez dugu gure lanari ez diogu zentzurik ikusten ez bada elkarlanean. Horregatik, nire aurkezpenean aipatu bezala, ez? Parte hartzen dut nerabeen prebentzio mailean, Tolosatzen eskola irekian, eta erakunde ezberdinekin, Osakidetzak, badu mahai parte hartzaile bat, eta, uzten diguten mahai guztietan hortxe gaude. Guretzako oinarrizkoa da benetan parte hartzea, Tolosan, Tolosaldean, baina, gaur Tolosan integratua egoteak, zeren egunerokotasunak eta errealitateak ematen dio zentzua gure lanari. Zeren uste dugu ongizate emozionala oso isilean gertatzen den zerbait dela askotan, eta iristeko eta laguntza hori eskaintzeko benetan egon egin behar garela. Ezin dugula egon gu gure bulegoan, gure espazioan lasai-lasai, ez, errealitatetik urrun. Alderantziz, egon behar dugu kalean, egon behar dugu hemen, benetan mila esker parte hartzen uzteagatik, eta egon behar dugu, pertsonengatik gertu, bestela ez daukagu zer eginik. Aurkezpen azkar hau eginda, bigarren blokera pasatuko gera, eta bigarren bloke horretan esaten nizuen bezala, zuen irakurketa bat nahiko genuke, hau da, zer gertatzen ari da Tolosan, zerbait gertatzen ari baldin bada osasun eta ongizate emozionalaren inguruan, zer nola ikusten duzuen aurkitzen den gaur egun Tolosa, bai, esaten dudan bezala, ongizate emozionalari dagokionez, bai, elkarlan publiko komunitarioari dagokionez, bai, zuen iritzitik, zein da egungo argazkia edo zuen bizipena? Hemen 4 minutu. 4 minutu. Gutxi gora behera. Joango naiz ja zuzenean, bale, igual, azken urte hauetan ongizate emozionalean, bizitu duguna deskribatzea eta ikastolan izan ditugun edo ditugun esperientzia kontatzea, bai? Bueno, izan dugu zortea azken hiru urte hauetan eskolan izan gea kolaboratzaile lanbide heziketako ongizate emozional proiektu estrategikoan, bale, izena potoloa da. Baina, bueno, COVID ostean, eta hor COVIDean zoritxarrez, gazterian eta eskoletan alarma bat saltatu zen. Izugarria izan zan itzulera, eta hau errealidade bat da, eta kontatu nahi dut, ze geletan topatu genituen antsiedadeak, depresioak, elikadura asaldurak, kontsumoak, jokoen adikzioak, izan zan brutala. Izan zan brutala. Orduan, bueno, hor hasi ginen pixkat kezkatzen, gure egunerokotasunean gure ardura ere badala horri, bueno, eustea, ez, gaiari eustea, eta bat nator askotan oso isilean bizi ditugula emozio hauek, gazteenak ere. Eta batez ere hor kokatu genituen mutilak, zoritxarrez, ezta? Eta, bueno, egin genuen ikerketa txiki bat, Tolosaldean, gazteei, galdetuz, espazio bat eskainiko bagenie eskola eremuetan, bere emozioetaz hitz egiteko zei gai jorratu nahi zituzten. Eta gure sorpresa izan zan, bigarren gai potoloa, lehenengoa izan zan LGTBI plus kolektiboa, eta bigarrena, baina hola, handia-handian agertu zan suizidioa. Eta suizidio hitza entzun genuenean, dardarka jarri ginen, ze hau bai da gai tabu bat, nun eskoletan ez den hitz egin, gizartean ere agian ez, gehiegi, ez? Eta, erronka bota ziguten, apostua bota ziguten hitz egin suizidioaz, hori hitz egin nahi dugu, ez? Eta orduan, bueno, apostu honetan, 3 urte, buru belarri lanean aritu da ikastola, izan dugu babes izugarria, bale, jende oso oso, prestatua honetan, izan dugu Euskal Herriko Unibertsitatea, izan dugu, Biziraun elkartea, izan dugu Madridetik ere, bueno, hontan lanean zegoen jendea, eta bultzatu zizkiguten hainbat pausu ematea, ezta? Eta lehenengoa izan zen, mesedez, hezkuntza eremuan sor dadila suizidioa prebenitzeko protokolo bat. Ez dago geletan, ez dago eskoletan suizidio prebentziorako protokolorik. Zer egin gazte hori hurbiltzen zaizunean eta esaten dizunean ez daukat bizitzeko gogorik. Hau bizi dugu pandemia ostean. Eta zuek uste baino gehiago, Eta hemen urduri jartzen naiz, egia da, emozionalki proiektu asko honek asko ikutu gaituela, hezkuntza mailan aritu garenok, ez da? Ez gaude prest. Ez dakigu nora jo, ez dakigu zer esan, beldurra ematen digu. Eta, bueno, hemen badakizue badagoela suizidio estrategiko bat, bueno, plan estrategiko bat, Osakidetza, hezkuntza, elkarlanean, oso ataskatuta egon dena. Eta aurten, bueno, Bildarratzek prometitu du eskoletara iritsiko dela protokolo hori, borradorea eginda dago, baina gaude zai denok, eskola guztietan noiz iritsiko den, ezta? Ze honek dakarki formazio sakon bat, formazio sakona irakasleak, ikasleak, gurasoak, komunitate osoa nire ustez. Gazteek hitz ikastolak sortu zuen espazio bat, segurua, espazio lagunkoiak izena eman dioguna, nun beraien emozioetaz hitz egiteko aukera izan zezaten, eta hau guretzako berrikuntza bat izan da. Sortu dituzte suizidioa prebenitzeko bideoak, sortu dituzte komikiak sentsibilizatzeko, sortu dituzte webgune bat, bale? Eta guzti hau, bueno, babesarekin, esaten dut, babes handiarekin. Zer da hoberena nere ustez proiektu honek eman digun hoberena da figura bat sortu dela nire ustez importantea dela gatekeeper edo zaintzaile naturalak. Eta guk ez genituen hauek ezagutzen. Eta da, proiektu honetan parte hartu duen gazteak asko ari dia konprometitzen esaten zerbait duzunean hurbildu, entzungo zaitut. Agian nik ezin dizut lagundu, baina elkarrekin joan gaitezke laguntza bila. Eta hau izan da guretzako, proiektu honek irabazi duen gauza handi bat, ez? Sortzea hezkuntza eremuan espazio, konfiantzazko espazioak, non jendea gaizki dagonean badaki badagoela jendea prest entzungo diona eta lagunduko diona. Gatekeeper edo zaintzaile figura hau, eta agian erronka da, baina nik uste dut komunitate osoari zabaldu behar dela. Ez da bakarrik gazte, nerabe, pale behar bat. Nik uste dut komunitate osoak daukagula behar bat, Ba, bizilaguna gaizki dagoenean norbaitengana konfidantzaz hurbiltzeko izan dezan figura bat, ezta? Listo, lehenengo partea, eh? Me queda tiempo? Bigarren parte bat, txiki txikia, eh? Bigarren espazioak nire ustez, laguntzen dutenak ongizate emozionalean eta apostu gogorra egin du ere da, partaidetza soziala izatea gure ikasleek. Garik gonbidatu nitunean batez ere nahi zuen honi buruz hitz egitea, eta da, izugarrizko ongizatea ikusi dugu gazteak parte hartu dutenean komunitatean. Eta hortarako ere espazioak sortzen saiatzen gara, ez? Egiten dugu boluntariotza azoka bat antolatu herri mailan, eta boluntariotza azoka horretara, ekartzen ditugu Tolosaldeko erakunde ezberdinak, Mireia tartean, bueno, zuek ez, baina bueno, gazteak gonbidatu, bai, verdaderamente komunidadean dauden beharrei erantzuteko. Eta ez dakit zergatik, baina ongizateak hobetzen dira. Ez dakit zergatik. Eta gero, bueno, aipatu ere, Gari izan dugula elkarlanean gure proiektuan, eta eskertu, ze bai konsideratu zuten gazteek artea dela bide bat, beraien ongizatea lantzeko, eta hezkuntza eremuan ere arteak izan beharko lukeela tokia, bai? Eta, bueno, ez dakit zergatik baita ere, zuekin ere elkarlana egiten dugu, bai? Ze ongizatean nik uste dut ere prebentzioa importantea dela, bai? Eta listo, eh? Bueno, nire irakurketa da, 2010an hasi nitzala ni Tolosan lan egiten, antolatu genuelako jaialdi bat, hainbat artista gonbidatze genituen, euskaldunak eta atzerrikoak margotzera Tolosara. 2010tik aurretik, gazte talde batek, Tolosako gazte talde batek antolatzen zuen grafiti topaketa bat. Eta egite zuten Triangulo plazan, lagunen arteko topaketa bat. 2010tik aurrera ni sartu nintzen talde horretan antolakuntzan eta hasi ginen pentsatzen ederra izango litzakeela ekartzea, beste herrialde batzutako artistak eta beraien esperientziak ezagutzea. Bai, gure aberastasunarentzako, baina baita ere herriarentzat. Pentsatzen genuen ere bai, artista horiek erakutsiko zutena izango zan beste herrialde batzutan gertatzen ari zan, ez dakit, imaginarioa edo ikuspuntua eta beraien errealitateak gerturatzeko formula ederra zala. Era horta, 2011tikan aurrea, hainbat artista gerturatu dira Tolosara eta utzi dizkigue hainbat paretetan beraien lanak. Eta era horta ere bai pentsatzen genuen artea edo beraien lan artistiko horiek bihurtzen ziala kalearentzat, demokratikoki jasotze zuten edertasun puntu bat. Gure ustetan horrek aberasten du pertsona, bai estetikoki, bai pertsonalki, baina baita ere filosofikoki. Ze planteatzen ditugun edo ikusten ditugun hainbat elementu agian gure kulturaren barrun ez daude. Eta era horta erreflexio puntu batera eramaten gaitu. Era horta, artista guzti horiek ere gure gizartean egotezian denbora mugatu batean, normalen aste bat, bi aste, eta saiatze ginen gure kultura eta gure oinarriak eta gure bizitzeko era erakustea, beraiek ere bai, beraien herrialdetara bueltatzerakoan ikusi dezaten nolakoak ginen kasu hontan Tolosan edo bai Euskal Herrian. Trukaketa hori mantendu zan hainbat urtetan 2019garren urtera arte. 2019an ja utzi genuen, eta izan zan alde batetikan ez genulako ikusten errelebo bat lan hori jasotzeko, eta baita ere instituzio aldetatik ez zuten ikusten, irtenbide bat eta finantziazioa ere bai moztu egin zan. Era horta, proiektua bertan behera gelditu zan, eta nire ustetan, Tolosan eduki zituen hainbat puntu artistikoki oso garrantzitsuak. Momentu batean non eskulturak hasi zian espazio publikoa erabiltzen erakusteko zein zan gure momentuan edo garai hartan artearen balorea, guk utzi genuen baita ere beste pausu bat eta gaur hemendikan aurrera ez dut ikusten zein izan daiteken aukera bat. Era hortan nik lanangatik Irungo udalara jo nuen eta bertan proiektua garatzen ari dira. Gaur egun gure lana asko grafititikan datoz edo muralismotikan edo hainbat, lan arlo artistikotatik, baino kalean bideratzen dute beraien lana. Eta denak ari dira hausnarketa bat egiten ze eragina duen gizartean. Arkitekturarekin lotuta, hemen daude planteamendu batzuk nola erabiltzen dan espazio publikoa. Eta, claro, espazio publikoa denena da. Orduan, agian guk egiten dugun aportazio hori ere inposatua da. Ona iruditzen zaigu dela, baina baita ere guk hausnartu behar dugu gizartean ze eragin duen, mezu hori nola jasotzen dan, eta mezu horrek ze eragina duen. Ze inbasiboa da, ze edozein pertsona ikusiko du, edozein ordutan, edozein momentutan, eta agian guk zentzu onez edo gogo onez bideratzen dugu mezu hori, baina agian ez da era hortan jasotzen. Hala ere, nik pentsatzen dut ere bai balore positibo handi bat duela, ze gaur egun gure hiriak geroz eta grisagoak dira edo geroz eta ordenatuagoak dira. Ordenatuagoak erabiltzen dut hitza askotan, ze ordenantza asko daude dena mugatzen dutela. Edo mugak geroz eta zorrotzagoak dira, edo egiten dutela bizia errezagoa, baino baita ere kuadratuagoa, bai, txikiagoa. Eta era hortan guk, eta nik nere burua jartzen dut bertan, ilegalitatearen barrun saiatzen naiz hori hausten. Orduan hemen bi puntu daude, ze egon ginen hitz egiten hainbat arkitektokin dagola ilegalitatea eta alegalitatea. Orduan gu saiatzen gea askotan alegalitate hori bilatzen. Ze alegalitatearen barrun posible dira hainbat gauza egin, eta ez dira ilegalak. Eta horrek ere bai laguntzen du bide berri bat irekitzen. Nere ustetan planteatu behar da, eta gaur egun esaten dut, datozen belaunaldita begira nola jasotzen duten artea, baino artea bisualki, bai, gauza bada aritzea plastikoki eta eskuekin egitea, baino gero jasotzea ere oso garrantzitsua da, ze horrek planteatzen dizkigu galdera asko eta ere bai mezu asko jaso daitezke edo bidali daitezke. Komunikazioa iruditzen zait oso garrantzitsua kasu honetan. Eta nik ikastetxe pare batetan, Tolosan konkretuki ikusiet arte plastikoa desagertzen ari dala. Hasi dira beste sistema edo programa berezi batzuk non arlo guztik elkartzen dian, eta gaur egun klase edo gela arte plastikonak desagertzen ari dira eta ja ez da egiten. Ez da egiten, ez da ikasten eta ez da jasotzen. Orduan horregatik nere helburua da ere bai kalea erabiltzea, baina ulertzen dut ere bai kalea ezin dutela era edonolakoa erabili, ze denok egin behar dugu elkarbizitza bat bertan. Orduan nik hor daukat erronka bat, baina bai pentsatzen dut aportazio garrantzitsu bat egiten dugula, ze beste mundu bat eraiki nahi dugula era hortan. Orduan gero hitz egingo dugu galderataz eta delakoa. Bueno, ja, ba, Garik esan du alegalitatea, ilegalitatea. Lehen komentatu dut gainetik, ba, ongizate emozionala. A ber, Zutani elkarteko ikuspuntua, bueno, ni Zutanin hasi nintzen, justu pandemia garaien. Ba, lehen esan dut, ezagunak, batez ere ezagunak gerala elikagaiak banatzeagatik. Bueno, pandemia garaia denontzat izan da gogorra, ba, entzun duzue ze nolako ondorioak utzi dituen. Ba, pentsa, pandemia baino lehenagotik zaurgarri egoeran bizi dan pertsona batek nola bizi izan duen pandemia hori. Bueno, ba, dei bat egon, bueno, auzolanean dei bat egon zan, eta, bueno, ba, ni hasi nintzen lanean, momentu hortan hor. A ber, nik uste dut, bueno, komunitatea ezinbestekoa dala, komunitatea ez bakarrik komunitatea gure elkarlana, baizik eta gure elkarlana, por supuesto, gure erakundeak azkenean komunitate parte izan behar dutelako. Eta nik uste txertaketa hori, osea, erakundeen txertaketa komunitatean hori oraindik ez dala gertatzen. Eta hor, gizarteak dituen gabezi asko, nik uste dut, bueno, ba, justu, hortik datozela, gabezi hortatik, osea, lotura eza hortatik. Orduan, guregana Tolosa mailan dauden, ba, 600 bat pertsona, eta uste dugu gehiago daudela, baino 600 bat pertsona egoera gure aldamenean bizi direnak gainera, eta guk ikusezinak bezala tratatzen ditugu, entzungor egiten diegu, eta beraz, hori, alegalitatetaz eta ilegalitatetaz hitz egiten dugunean, pentsatu beharko genuke, gure inguruko horiek gukin bizi diranak, eta, bueno, sarerik ez dutenak, lagunak ez dituztenak askotan, ba, zer nolako egoera jasango duten bere buruen barruan, ez? Bere egoera errealitatea nolakoa dan, eta, bueno, ba, gu saiatzen gerana da egoera hori xamurtzen gure, bueno, aportazio eskasarekin. Orduan, gure erronka da, desde luego, ahalik eta jende gehienara iristea, gure inguruan dauden guzti horiek eta gu guztiak, behintzat berdintasun batean bizi ahal izatea, eta hortarako, daude hiru erronka daude oso garrantzitsuak direnak, eta uste dela etxebizitza duina, lana duina, ze azkenen, badakigu lanean, igual gutako asko, lana badago, baina lana ere askotan ez da duina, eta orain, lana izan da ere, zure egoera izan daiteke zaurgarria. Eta beraz, nik uste dut komunitateko lan horrek hobetuko lukeela, baina izugarri gizartearen ongizatea. Ze, claro, osasuna, ongizatearekin, holako lotura dauka, gero horrek osasunean izugarrizko eragina dauka, badakigu. Eta beraz, nahi badegu, gurera datozen horiek dirala, etorkizuneko euskaldunak, osea, hola, ja, hor, beste gai bat uzten dut, hor botatzen dut, ze, guzti horiek azkenean, beraiek ondo sentitzen dira, lehen Isak beste maila batean eta beste alor baten komentatu duen bezala, beraien egoera komentatzen dutenean, eta beraz behar dute laguntza, behar dute elkartasuna, behar dute gu beragana gerturatzea, entzuten jakitea, galdetzea nola zaudete, ze zea egiten, orain zertan haizea, RGI lortu duzu, paper bat falta zaizu, goazen udaletxea, hau informatikoki hola egiten da, eskaera hau, beraz, ezinbestekoa komunitatearen laguntza. Zutani denak voluntario gera, eta gainera saiatzen gera guregana datoztenak ere voluntariotza lan hori ere egitea, eta askok laguntzaile dira. Beraiek behar dutelako saretze hori, saretze horrek, elkartasunak sentitzea badutela norbait bera entzungo duenak, horrek asko laguntzen duelako, ondo esan duten bezala. Vale. Azkena izateak alde onak eta txarra ditu, ez dakit prestatu neukana kontatu edo zuekin jarraitu. Ongizate emozionala oso konplexua da, zuek ja ni baino askoz ere gehiago dakizue, aurretik jaso duzuen informazioaren arabera, baino da zerbait, pandemia da hitz bat, uste dut ez, guztiok buruan daukaguna, nahi epan dezate Maider, hitz egin pixka pandemiaren aurretik ze gertatzen zan ere, ez? Pandemiaren aurretik eta pandemiaren ondoren, egia da, badaudela hor arrisku faktore batzuk, kontsumoak, adibidez, bizi ohiturak, bai, badaude faktore horiek guretzako oinarrizkoak direnak eta kontutan hartu behar direnak, nahi badugu, herritar osasuntsuak izan arlo guztietan, ez, fisiko, emozionalean. Orduan, gure lana askotan, heziketa mailan, hezkuntza mailan, ikastetxeetan, bai arlo formalean eta ez formalean, hortik joan da, ez? Da prebentzio mailan hori lartzen dugu pixka bat, ez? Ze arrisku faktore dauden gazteei, haurrei eta helduei begira. Baina egia da, eta sentitzen dut pandemiarekin, pandemiaz hitz egin behar dut, pandemia izan zela zaplazteko izugarri bat. Agian guretzako, orain dela 3 urte ikastetxetara joten ginenean, hitz egitea, gaztetxoekin, elikaduraren inguruan, kontsumoen inguruan, beraien zailtasunen inguruan, galdera zen, zer moduz zaudete, ez? Zuek galdetzen badizue, zer moduz zaudete? Zer esaten dugu? Ondo, normalean ondo, ez? Daukagu erantzun hori ja buruan sartuta. Baina uste dut pandemia garaian, hori, zaplazteko bat jaso genuela guztiok, eta nahiko agerian gelditu zirela beste faktore batzuk, Isak oso ondo haien adierazi dituen bezala, eta egia da, gero ere, ez, gogoratzen bazera, bageunden hor, prozesu, ikerketa batean, ez, azterketa batean, Tolosako tokiko kontsumoen inguruko, lanaren inguruan, eta hori dena atera zen, ez da? Atera zen arlo guztietan ikusten ari ginelako. Minbiziaren aurkako elkartean, askotan kostatzen zitzaigun jendearengana iristea edo, ez? Tolosako jendea guregana iristea profesionalki, beraien ongizate emozionala landu nahi zutelako. Baina egia da pandemiaren ondoren, uste dut agerian asko, gelditu dala ongizate emozionalaren beharra, agian lehen estigmatizatuagoa zegoen, edo agian lehen tabuagoa zen esatea ez naiz ondo aurkitzen, antsietatea daukat, pentsamendu intrusiboak ditut, eske ez daukat bizitzeko ilusiorik, edo, ez, guzti hori, orain dela igual pandemiaren aurretik gehiago pasatzen zan. Guk orain nabaritzen dugu minbiziaren aurkako elkartean badugula, jendeak gehiago gerturatzen dela, ikastetxetara joten garenean, txikitxoekin egoten garenean, edo familiekin egoten garenean, egia da ikusi dugula behar hori askoz ere gehiago kaleratu dela zortez. Zorte, zeren uste dut bidea dela, osea, aldaketak egiteko bidea dela, hitz egitea horri buruz, kontziente izatea garrantzitsua dela, eta gure esku dagoela, guztiz ados nago, gure esku dagoela horri ere aurre egitea, ez? Esaten dut gure esku komunitate bezala. Profesionalak beti hor egon gera, Osakidetzako, bueno, medikuekin hitz egingo bagenu, psikiatrak hemen egongo balira, psikologoak hemen egongo balira, ez? Ba, kontatuko ligukete beraien esperientzia, beraien datuak, ba, zein dan, Tolosako errealitatea, zein izan dan beti, baina agian orain pixka bat gehiago hitz egin osea, hitz egin daiteke eta uste dut komunitate mailan ere erantzun askoz ere gehiago emateko aukera daukagula horrela, ez? Hitz egin da eta ikusita horrek balioa handia duela. Horregatik niretzako da hain garrantzitsua espazio hauek, ez? Hau sortuta dago orain sortu den espazio hau, edo aurretik ere sortuta dauden beste espazio batzuk erabiltzea hortarako. Zeren hor dago nik uste dut, bueno, oinarria, ez? Uste dut, lehen esan dudan bezala, ongizate emozionalak ez daukala zentzurik ez bada komunitate batean, ez bada parte hartze, ez badegu, bueno, ez bagera guztiok parte sentitzen. Zerbait individual bezala sentitzen badugu, bueno, pues arazoa badaukazu, hori zurea da, ez, da gaizki sentitzen bazera, ba, bueno, ba, bera, ba, konpondu zaite, ez degula aldaketarik egiten. Baino, bueno, ba, talde ezberdinen, osea, Tolosak egia da, talde ezberdinak gaude, ez? Osea, bai, bueno, formalagoak, ez formalagoak, legalak, ilegalak, alegalak. Baina egia da dagoela mugimendu handi bat, niretzako hori garrantzitsua da. Eta beste balore bat niretzako Tolosak duena dela boluntariotza. Osea, guztiok hitz egiten ari gara boluntariotzari buruz, hemen badago jendea voluntarioa izan dena gurekin, edo agian ezagutzen gaituena beste modu batera, baina hori, ez, boluntariotza hori eta gu herritar bezala, ez, parte izatea prozesu guzti, parte hartze prozesuetan, uste dut ongizatea, lantzeko ere asko balio duela. Osea, hori oinarrizkoa dela. Eta bueno, aitortu beharra dut daukatela azala, larru azala, horrela, hotzikarak, alde batetik bestera, bueltaka, oilu ipurdiakin, ze, osea, oso jende potentea daukagu gure ondoan, sensibilitate handiko lau pertsona ekarri ditugu, eta nik uste dut, oso inspiragarri izaten ari dela orain artekoa. Hurrengo blokea litzateke, ba hori ez, non ditugu indarguneak, atera dira, ja ideia batzuk, baina igual pixka bat azpimarratzea, ez? Atera da espazioak izatearen garrantzia, elkartzeko, konpartitzeko, elkar entzuteko, elkar eraikitzeko. Aipatu da ere kalea, espazio publikoa, hau da, espazio intimoak izan zitezkeena batzuk, ez? Eta gero bestea espazio publikoaren erabilera hori, herritarren elkargune eta nola espazioaren erabilera egoki batek baita ere sentiarazten digu baita ere emozionalki modu batera edo bestera. Aipatu da komunitatearen garrantzia, boluntariotzaren ideia, bueno, ateri dira gako batzuk, ez? Orduan, zuen ustez, pixka bat, eta ezagututa zuen harremanetik, ba, atera da baita ere, ez? Erakundeen inplikazioa, inplikazioa eza, bueno, non egon daiteke orain pixka bat kokatuz elkarlan publiko komunitarioan? Goazen positiboki irudikatzera, non jarri behar ditugu indarrak, ikuspegi sistemiko igual batetik baita ere erakundeak inplikatua eta txertatua egon dadin komunitatean, ez? Baina baita ere elkarlanetik, ba, aurrera begira non egon daitezke gako batzuk edo pista batzuk emateko gaitasuna daukazuen, non daukagun indarrak edo erronkak edo aukerak elkarlanean, ba, zerbait egiteko. Ni hemen ja ahulago nago, Baina, bueno, nire ustez, bueno, lehen aipatu ditut erronkak, labur-labur niretzako dia, espazio seguruak sortzea, eta espazio seguru horietan, bueno, ba, formatu beharko geala ere kontziente izatea. Espazio seguru horietan zaintzaileak, naturalki sortzea, komunitate osoan ez gazte bakarrik baizik eta heldu, haur, emozioetan elkar zaintzeko. Eta gero niretzako importanteena, diagnosi on bat egitea ere, ze behar daude benetan, ez? Ze batzutan adimen emozioan, bueno, baina zein da verdaderamente, ez, herriak dioen beharra, ez? Ze hor egia da, ez? Baldin badago etxe bizitza falta, ez dakit zer, jo, ba, ongizate emozionala batzutan, ez, urrun geldituko zaigulako, ez? Behar horiei erantzuteko nere ustez aliantzak ere nahiko nuke aipatu handian aliantzak behar ditugula. Osea, bakarka, eta gustatu zait, osea, komunitatea saretzen dugu edo bakarka ezingo dugu ezer egin. Ze guk topatu gea, ez, jo, ba, laguntza bila joan gea eta, ba, Maider sentitzen psikologoa, baino eske, eta ez daukagu, eske ematen digu 4 hilabeteko itxaron zerrenda bat, eta baina beharra dakagula, baina ja, gaur, ez, eta askotan, ba, joan behar izan dugu urgentzita, bilatu behar izan dit, bueno, telefonoak badaude hor, eta badaude egia da geroz eta errekurtso gehiago, baino aliantza potenteak behar ditugu inplikatu hemen, ez, ba, Osakidetza bat, ez dakit gizarte zerbitzuak, baino verdaderamente inplikatu daitezen baita ere baliabide eta errekurtsoak eskainiz. Ze nik uste dut behar ditugula. Eta gero saretzea hau, ez? Sare, hau ze polita den, ez? Ba, batek, nik behar dut arte, nik artea behar dut. Nere ikasleek eskatu dute Gari etorri. Ez genuen elkarlana ondo antolatu, baina hurrengoan hobeto antolatuko dugu, baina behar dugu artea. Behar dut elkarlana, boluntariotza, behar dut prebentzioa, bale? Eta guztion artean osatu dezakegu. Niretzako hortik doa ideia, ez? Neri harritu ninduen Tolosara iritsita ikustea zenolako parte hartze gogo zegoen. Ni donostiarra naiz, Donostitikan etorrita, eta benetan, nire ustetan horregatik ere bertan gelditu nintzen liluratuta, nola pertsonek lan egiten dute beste pertsonen batzuengatik. Hainbat eta hainbat arlotan. Gero egia da lotura asko daukela jaia, festa eta bar, baino baita ere bazeuden hainbat erakunde eta nei horrek harritu ninduen. Eta horrek ere bai bultzatu ninduen ere parte hartzera. Nik faltan somatu nun bere momentun eta gaur egun ere, dala, loturak badaude hainbat eta hainbat elkarten artean, baino ez dia bata besteatikan elikatzen. Osea, ez dia fusionatzen edo ez dakit nola planteatu, ez dia lotura zuzenak egiten, baizik eta elkarlan puntualak egiten dira, baino ez da sakontzen. Eta gero instituzioetatik nik ikusi izan dut udalak ematen ditula baliabide batzuk hori bultzatzeko, baino bidea egiten dutela elkartek edo mugimenduak individualki. Eta claro, denak egiten dugu edo egin izan dugu edo egiten da udalera jo, baliabide batzuk lortu eta segi lanen, ezta? Baino nire ustetan bai falta dala edo saretze formula hori ez dakit zein izan daiteken egokiena edo kutsadura mota hori nola izan daiteken. Baino bai hori nire ustetan interesgarri izango litzake, ze horrek lagunduko liguke ulertzea nola funtzionatzen duen hainbat talde, hainbat pertsona eta era hortan lan egitea nire ustetan aktiboki eta baita ere beste erresultado batzuk lortuko genituzke. Eta nire ustetan, herri bezala oso aktibo ikusten dut. Eta neri horrek, iruditzen, ekartzen dit burura balore handiko herria. Orduan horri bakarrik forma pixkat eman behar zaio eta horrekin aurrera egin dezakegu. Nik nere arloan jarraituko dut lanen eta normalen saiatzen naiz edo bilatzen dut formulak besteekin lan egiteko, baina egia da igual hortan sakondu beharko nukela edo denen artean sakondu beharko genukela. Bale, a ber esateten oain zuek dena belarria jateko, eta a ber hemen lortzeten, bueno, 10 urtetan o, ez, lortu ez deuna. A ber, banoa. A ber. Bueno, esan, egia da, boluntariotza. Boluntariotza, osea, bueno, azkenen, bai, oso garrantzitsua da, inplikazio pertsonala, ardurak izatea, osea, nik nere semearekiko daukaten preokupazio lodiena, potoloena, eta etengabea da, pertsona arduratsuak izatea. Batek erabaki bat hartu eta erabaki hori bukaeraino mantendu eta hor irmo egon. Orduan, iruditzen zait, eta orain zutani ordezkari gisa, egia da, elkarlan honek, bueno, instituzioak egin ezin ditun gauza asko egiten ditugula guk. Iruditzen zait dala lan bat izugarrizko ardura daukana, eta iruditzen zait, ardura hori egiten dugunaren ardura hori udalak, bueno, udalak, erakundeak ez dutela aintzat hartzen. Zer esan nahi dut? Esan nahi dutena da, Ongizatetaz hitz egiten badegu eta gure gizartean dauden pobrezi egoeran dauden horiek ez baditugu gurera ekartzen, eta ez badute gure maila berdina, ez bagera denak berdinak, hor alperri gaude, ze beti egongo da norbait gaizki egongo dana. Orduan, guk izugarrizko arazoak izan ditugu, eta egia da lehengo urtean lortu gendula, pobreziaren inguruan lan egiten dugun elkarte guztiak mahai batean biltzea. Zoritxarrez mahai horrek ez du ondo funtzionatu, eta ez dakigu zergatik oso ondo. Nahi deguna da, benetan lan hontan jarraitu behar badegu, saretu nahi badegu, eta gure inguruko guztiak gurera ekarri nahi baditugu modu egoki batean, behar deguna da, erakundeak ardura hori, guk denok voluntarioak egiten dugun ardura hori aintzat hartzea, onartzea eta baliabideak ematea. Ez dugu dirua eskatzen, ze egia da oraintxe adibidez Tolosako udalak lokal berri bat eman digula, bueno, uste dugu baietz, eman digula, hortan ari gea, borrokan, hor gaude. Baino gehiago nahi dugu, nahi dugu gure aldamenean eukitza, pertsona formatua, nahi dugu psikologo bat euki, nahi dugu mediku bat euki, nahi dugu, artean aditu dan tipo bat euki, ze voluntariok denetatik gaude eta guk ez dakigu gauza hori ondo egiten. Orduan, gure eraginkortasuna, voluntarioen eraginkortasuna urrutira juteko, eske erakundeen inplikazioa ezinbestekoa da. Eta nik nahi detena da zutanintzat, eta hemen dator apuntatu mesedez, 2 edo 3 pertsona gurekin lanean eta lan hori lan profesionala bihurtu dadila. Voluntariotza oso ondo dago, baina deno daukagu gure lana, eta ez gara iristen, eta ez iritsi horrek izugarrizko frustrazioa sortze du. Eta gurera datoztenak, bueno, dauzkate izugarrizko arazoak, eta denak, bueno, ansietatea, depresioa, medikatuta, denak, baino neri ere ansietatea sortze zait pentsatzen ez naizela iristen denengana. Eta hori oso frustrantea da. Eta voluntarion ongizateetaz hitz egiten hasiko bagina, bai, bueno, beraz, egia da denok gure burua zaindu behar dugu, baina iruditzen zait erakundeen inplikazioa, bueno, beraz bat, erakundek hor, ahalegin izugarrizko egin behar dute boluntariotza hori begiratu, eta saiatzen, bueno, Tolosan uste dut, bueno, profesional batzu behar ditugu hor gure aldamenean. Bueno, hoi bat, bigarrena, apuntatu. Diagnostiko bat Tolosan ze egoera daon. Diagnostiko bat, maila guztietara, pobreziaren inguruko diagnostikoa, ez dago, ez dakigu. Esan dut lehen 600 pertsona, 600 pertsona horietatik 200 edo 180 adin txikikoak. Ongizate emozionala, zaurgarritasuna, helduetan penagarria bada, haurretan, negar gurea. Orduan, diagnostiko bat ikusteko, tolosarrak nola bizi gean. Ze gure etxeek nola dauden. Gurera datozten etorkin horiek, gure bizilagunak diran horiei, zer falta zaien? Lana, ze esango dugu lanataz? Ja paperetaz hitz egin gabe. Ja ez dut eskatuko migrazio politikak aldatzea, ze ja hori izango da utopia bat. Baina diagnostiko bat behar dela jakiteko gu nola bizi gean, hori diagnostiko bat, eta hori eskatu dugu eta ez dago etorkizunik. Eta bukatzeko, agian, bueno, holako ekimenen harira, proposamen bat, euskeraren aldeko behatoki bat dagon bezala, behatoki bat, igual, bueno, kulturaren hitza dan behatoki bat ikusteko, gure gizarte hontan hain anitza dana, hain beste anitza, bueno, alderdi guztietatik, aniztasun horiek nola saretu daitezken eta nola lotu daitezken, ze eske bestela, eta dena, azkenen dena komunitatea da. Ez bagera hortara iristen, ze komunitatea ez gea Maider, ni, Gari, Ixa eta beste Gari, gea denok gea, eta erakundek ere bai. Eta guk, erakundeen falta ikusten dugu, sentitzen gea baztertuta. Eta guk baztertu horiek zaindu behar ditugu, da... Bueno, apuntatu mesedez, eh? Bueno, gure arloan, osasunaren arloan, minbiziaren arloan, prebentzioan, nik ikusten ari gerana da, bueno, eta pertsona bezala, ikusten ari gerana da osasun sailean, Osakidetzan eta, bueno, osasun instituzioetan nahiko, Bueno, gabezi sentitzen ari gerala, ez da? Itxaron zerrendak oso handiak dira, baliabideak orduan eta gutxiago, eskasago, gu azkenean ONG bat gara, ez gara instituzio bat, ONG bat gara, gure bazkideen bitartez, nire soldata bazkideetatik ateratzen da, ez da instituzioetatik ateratzen. Orduan, bueno, guk bai, ez, uste duguna da garrantzitsua dela, bueno, berreskuratzea hemen genuen, ez, ongizate, osasun ongizatea, nolabait esateko, ez da? Galtzen ari gerala, uste dugu, bueno, galera handia izaten ari dela eta horrela iristen ari zaigu ere elkartera, ba, tamalez batzutan, ez, ba, prebentzio, diagnostikoak atzeratu egin dira, badakigu zer pasa zan pandemian, ez? Mamografia, kolonoskopia denak atzeratu egin ziren, gaixotasunen diagnostikoak batzutan atzeratu egin ziren, eta horrek, ba, bueno, egin duena izan da gero tratamentuak ere atzeratzea, eta, bueno, pues, zailtasun handiak gertatu dira. Eta, bueno, ba, hori guretzako oinarrizkoa da, eta hori badakit ez dela Tolosako zerbait, baina, bueno, Tolosan ere eragina duen zerbait da. Orduan, bueno, hori lehenik eta behin, eta gero guri, bueno, elkarte bezala beti gertatzen zaigun edo daukagun zalantza da nola iritsi behar gaituzten pertsonengana eta ez garena gai iristeko. Ez dakigu oso ondo zergatik, ez dakigu hizkuntza arazoa dan, ez dakigu, bueno, ba, jendea ere, etorkin asko ere ez dira hemen gelditzen, batzutan pasaran daude, ez dira, ez dago arraigo bat, ez dago ezagutza bat, igual, ba, herrian dauden baliabideei buruz, eta batzutan gure zalantza ere hori da. Benetan ondo ezagutzen, osea, ez? Ditugun baliabideak ezagutzen dira, jendearengana benetan iristen gara, ziur gaude, ez garela behar gaituzten guztiengana iristen, eta horrek asko kezkatzen gaitu. Nola egin? Ba, da betiko galdera, ez? Instituzioekin, udalarekin elkarlanean beti ere ezagunagoak egiten garela, hortan gaude ere bai, ez? Hori da helburu bat. Elkarlanean beti ere orduan eta gehiago ezagutu, ba, erresagoa dela, ni gaur gauza askorekin nijoa buruan adibidez, ezta? Baina orduan eta gehiago ezagutu erresagoa dela jendearengana iristea, komunitatera iristea, herritarrengana iristea, baita ere. Nola aurre egin ere beldur horiei laguntza eskatzeko. Ez dakit ze sentsazio daukazuen, baina guk daukagun sentsazioa batzutan da asko kostatzen zaigula laguntza eskatzea. Isak esaten zuen beharrezkoa zirela espazio seguruak. Noski baietz, hori oinarrizkoa da, baina ze zaila dan batzutan hori horrela bizitzea, ez? Eta nola joango naiz ni laguntza eskatzea? Nola joango naiz? Janaria behar badut, edo antsiedadea bain badut, edo, bueno, askotan antsiedade eta ongizate emozionalaren inguruan guk askotan entzuten duguna da, bueno, pasako zait. Eta gauzak ez dira pasatzen normalean. Gauzak hor gelditzen dira, ez? Orduan, bueno, dira horiek guretzako bi erronka garrantzitsu, eta, bueno, hori ez neukan pentsatuta, baina, bueno, Garik esan duenaren arabera, pentsatzen nuen ere nola en elkarlanean, ez, hitz egiten dugunean, ba, elkarlana egin, erakunde ezberdinak, talde ezberdinak elkarrekin lan egin, egia da askotan, ez, elkartzen gara eta bakoitzak esaten du, bueno, nik hau egiten dut, nik beste egiten dut, eta nik beste egiten dut, bale, baina zer egiten dugu amankomunean? Osea, zuk egiten duzuna oso ondo dago, baina zuk eta nik elkarrekin zer egingo dugu. Hori da guretzako falta zaiguna, ez? Elkarrekin zer egingo dugu. Zuek hori egiten duzue primeran, guk hau egiten dugu primeran, baina elkarrekin egiten dugu zerbait ezberdina. Hori da guretzako garrantzitsua. Zaila, zeren uste dut egoak asko mugitzen direla hor, ni naiz, ez? Ni hontan ona naiz. Baina, bueno, nik uste dut Tolosan, Garirekin ere ados nago, nik uste dut Tolosan badela herri oso parte hartzailea, badaudela, osea, badagoela gogo asko hori egiteko, elkarlanean gauzak egiteko. Orduan, ba, bueno, niretzako erronka da egitea. Nahi den hori egitea. Bueno, ez dakit denboraren barruan edo ez, baina hau lujo bat izan da, esango nuke masterclass bat izan dala, behar genuela holako elkarrizketa hizketaldi bat, gainera Tolosako begiradatik eta gertutasun horregatik. Eta, bueno, esan duen bezala lehen Zorionek, pues orain tokatzen da Maitara joatea eta eskertu, ba, txalo handi batekin igual, ez? Ni udal teknikaria naizen heinean, ja badira urte batzuk elkartopo egin ditudala pertsona hauekin eta hor jarraitzen dute. Hor zeuden, nik urteak aurrera joan, bai, eta hor jarraitzen dute. Sentsibilitate eta inplikazio handiko pertsonak dira, ez da kasualitatea beraien ahotatik holako reflexioak ateatzea, oso inspiragarriak eta aberasgarriak izan direnak. Eta bueno, mila esker espazio honetara etortzeagatik eta ea orain taldeetan zer topatzen duzuen. Eskerrik asko.